30 urte egin behar dugu atzera, oraingo asteko berbagai saioan erdigunean jarriko dugun elkartea ezagutzeko. Are gehiago, 40 urte atzera egin beharko genuke, elkarte moduan eratu baino lehen, talde moduan funtzionatzen zuenekoak ezagutzeko. Ekini buruz, Arrasateko Ekin emakumeak elkarteari buruz ari gatzaizkizu hizketan, horixe jarriko dugu esan moduan gaurko saioaren erdigunean. Arrasate Euskaldun dezagun elkartearen baitan eman zituen lehen urratsak Ekinek, eta 40 urteko ibilbidea osatzera ailegatu da Ekinaren ekinez. 30 igaro dira elkarte moduan eratu zenetik ere. Emakumeentzako gune euskaldunak sortzeko helburu nagusiarekin, ausardiaz eta intentsitate handiz egin dute lan. Hastapenez, hamarkadetako ibilbideaz eta egungo egoera zariko gara, sustatzaileetako bat izan zen Rufina Olasagastirekin eta egungo eragile Dunixi Arroiorekin. Kaixo eta ongi etorri, bioi. Kaixo, eskerrik asko. Zer moduz iritsi zarete elkartearen 30. urteurrenera? Ederto, gogotxu. Bai, bueno, ospatzeko motiboa da, eta hortan gaude hemen, ospatzen, ez da. Berehala, joko dugu egindakoaren errepaso egitera, baina hastapenetan, Rufina, pentsatzen zenuten horrelakorik hainbesterainoko bidea egitera iritsiko zinetenik? Bueno, gure helburua oso zabala zan da, oraindik da, Arrasate euskalduntzeko asko falta zaigulako, ez da. Zatik, hasiera da AED, da sorrera, Arrasate euskaldun dezagun. Eta garai hartan, Arrasaten bazegoen euskaltzale multzo handi bat, martxan zegoen ikastola, 1977tik, gau eskola martxan zeuden. Gau eskoletan alde batetik formazio soziala eta bestetik euskeran alfabetatzea egiten zan batez be, kooperatibetan euskaltzale asko zegoen eta jarri dituzten martxan euskara ikasteko ikastaroak bertan, gau eskolako irakasleekin eta, ez dakit, beste zerbait astutzen zaidan, baina hau da nahola izan arren, euskararen erabilera oso murritza zen. 10% etzan iritsiko. Eta jende nagusiak eta bazauden euskaltzale horiek, baina ez zaukan prestigiorik bat ere euskarak. Eta hor elkartu zen talde bat, formazio aldetik eta egin zituzten hainbat ikastaro, eta begiratu zuten zer zegoen, zegoen zitiken beste lekutan, deialdi bat egin zen, eta 1993an Arrasate euskaldun dezagun osatu zen. Arrasaten orduan, helburua Arrasaten bizitzea euskeraz, lanean, kalean, divertitzen zarenean, kirolean, Parisen, paristerrak bizitzen diren moduan. Orduan, hori dena itxiko, nundik hasi. Orduan planteatu zen lantaldeak egitea arlo bakoitzerako. Orduan jarri ziren lantaldea martxan, lehenengoa izan zen umeena, hasi ziren larun bateko aktibidadeekin, udalekuak, ludotekak eta asko. Gaur egungo Txatxilipurdi. Gero etorri zen emakume taldea, gaur eguneko Ekin. Emakumea, noski, derrigorrezko pieza da transmisiorako. Aipatuko dugu gero gehiago, gero bestea izan zen komunikabideak, ez zegoen Arrasaten euskerazko inolako informaziorik, eta bere hasi berria zen. Orduan, hasi ziren hor talde bat, ausartia behar da, eta ausartu ziren aldizkari, astekari bat egiteko, Arrasate Press, gero handiken 2 urtera edo Arrasate Telebista, hau, lantalde hau gero bihurtu zen Arrasate Komunikabideak, eta gaur egun goiena da 2000 urtean kooperatiba bihurtua. Gero beste talde bat zen enpresetakoa. Enpresat jarraipena eman ziona lantegietan euskara zabaltzeko eta erabilera ugaltzeko.
euskalan izan zen hau, bailarara zabaldu zen, eta pentsatzen dut, ontziren beste proiektu batzu, baina ez zirenak aurrera joan. Orduan, nola baita zera, kaso honetan emakumeena, elementu importantea zelako, eta hori sensibilidade hori geneukalako. Hori da, ez da, pentsa orduan ere indako aztiak, ez da, zenbat fruitu eman dituen, gaur egun oraindik ere bizirik dauden hainbat eta hainbat fruitu. Zeuk ipini duzu, testu ingurua, nola 1983an sortu zen Arrasate Euskaldun Dezagun elkartea, eta haren baitan, ez da, hasi zen lanean, ekin elkartea ere, naiz eta, talde moduan orduan, eta naiz eta gero, 85ean, abiatu eta 10 urtera, talde izatetik elkarte izatera pasa zen. Euskara beti ere erdigunean jarrita, zein zen emakume taldea abiaraztearen helburua? Ze premia sumatzen zenuten zentzu horretan? Bai, alde batetik komentatu dut importantzia, emakumeek daukan importantzia, baino emakume asko garai hartan etxeko lanetara dedikatzen ziren, etziran kanpoko lanak eta egitea, etzirenak asko ziren. Eta ikusten zen egokia persona horiek formazio bat kanpora ateratzeko ere, bai sozializazio bat eta euskalduntzea. Baita ere, aukera hori zabaltzea emakumei, zatik etzeon ezer emakumentzako, zegoen erderaz bakarrik, eta zegoen bakarra zen kutxa municipalak Musakolan zeukan zentro bat, erderaz funtzionatzen zuen, da bai itxen ziren aktibidadeak hor, hitzaldiak eta eskulanak eta joskintza eta itxen ziren. Eta gero emakumeen asamblea da, hori diferente da, ez da ikastaro bat gutea da, beste modu bateko militantzia planteamentua da, baina erderaz baita be. Eta orduan, martxan jarri ziren, emakumeen gustuko gauzak nola etzegoen eura egiteko. Ukizuten, eine egingo dugu, ez daukagu, eine egingo dugu. Beti ere euskaraz egiteko aukera eskenita, kontuan izanik, balen zenion moduan, transmisiorako zenbateraino garrantzia zuten ez da emakumeek. Eta zeintzuk ziren orduan emakumeen intereseko ekintza horiek, zertzuk antolatzen zenituzten? Zeratik, alde batetik antziren elikadura, eta osasuna, eta eskulanak, hoi be importantea zen. Ze eskulanetan hasi eta hor egintzan, digutez batez ere horren inguruan mamitu zala talde bat, trinkoa, konplizitatea ondikoa, eta elkarrekin jardun zutenak, ez dakin ipeño esan, nuke 7-8 urtean, eta aixa esaten da, baina hauek ordu mordo bat sartu zituzten. Eta, gertatzen da, itxen zituzten aktibidadeak, baina gero ikusten zuten jendea, oso pozititzen zala. Da, esan zuten, Jesus, olakorik ez dut oraindik, olakorik ikusi, igual jende nagusia, esan nahi dut, 50 urte 60, gehiagoko Andreak, mundu bat zabaldu zitzaien. Da, satisfazio horrek ere asko iten du, ez da. Eta, iniziatiba asko duk dituzten. Eta hitzaldiak ere antolatzen zen dituzten, eta lehendabiziko 45 urteetan bereziki arrakasta handia izan zuten gainera hitzaldi horiek, zeintzuk ziren orduko emakumeen kezkak hitzaldiak zeri buruzkoak? Lehen aipatu dudan moduan, gorputza, sukaldaritza ingurua, elikadura ingurua, seme alabak, hor inguru hortan dago. Gero aisialdiari begira, euren aisialdiari begira, asmatu zuten baita ere bidaiak egitea Europan zehar. Europan zehar zati joan ziren Parisa, Portugalea, Londresea, Extremadurara, Barcelonara. Eta, hori esaten erresa da, baina ez da hain erresa hori gauzatzen. Ikusituzten laguntzaile honak. Eta, baita ere, esan behar dut, irakasle aldetikan ere, batzuk kobratu egiten zuten, baina beste batzuk doainik edo eurek aportazio bezala egiten zuten. Hori danak asko aportatzen du. Eta zentzuztan arrakasta eduki zuten. Bazan horbait, kejatzen zana ere,
erderaz ez zutelako egiten. Baina, bueno, etzan signifikatiboa etzan. Aipatu ditu ez da Dunixe, gai batzuk, Rufinak esate baterako gorputza. Esan genezake zentzu horretan, lehengo eta oraingo emakumeen ardurak, jakin minak, ez direla askorik aldatu ez da. Ez, hasi zaubiena, eurak hasi zaubiena momentu honetan jarraitzen dugu, eta hasitxako ikastaroakon jabetza eskola bihurtuta, gai horrek jarraitzen dugu errepikatu itzen die. Bira gai batzuk lehen zirenak eta gaur egun oraindik ere izaten jarraitzen dutenak. Bai. Zan nuke sexualitatea, asmatu zutela hor oso irakasle una edo, ez dakit, behin jakin zutena ondo konektatzen eta eurei asko aportatu ziena. Baita, garai horretan sexualitatea erdigunean jartzia garrantzitsua zen. Bai. Garrantzitsua eta ausarta ere, ez da? Baitxa. Bai. Aipatu duzu, Rufina, irakasle batzuk musutruk egiten zutela lan, beste batzuek kobratu egiten zutela, eta horri buruz ere galdetu nahi nizuen, ez da, taldearen finantzaketa izan ere, talde eragileak lan asko egin zuen, zuk zenion moduan, baina bazegoen ekarpen eta laguntza handia ematen zuen herritar talde bat ere. Horiek, ezinbestekoak ziren taldearen sustengurako nola finantzatzen zenuten taldea, nola ekintzak, aktibitateak horretan ziharduen jendea, eta zenbat aldatu da ordutik Dunixe? Bueno, orduan, bazkide mordoa zegoen, oginen. Eta kuota importantea zen, kuota handia zen. Garaiko kuota handia zen. Zenbateko kuota zen? Zenbatekoa zen, ezin naiz gogoratu. Baina ordurako bazen zerbait? Bai, etzan kuota simboliko bat. Kuota bat zen pixukoa. Orduan, klaro, 200 bazkide, 500 bazkide, ezin dut asmatu zen bat orain, baina kuota horrekin, itxezun posible, esango nuke elkartearen egitura, esan baditxike, gastu gehienak korre kubritzea. Gainerako gastuak, diru laguntzak eskatzen ziren udalean, eta gero bidaiak ziren, bidaiak eta ikastarotan kobratzen zena, zentik hau ikastaro kobratu iten ziren, horrekin finatzetu behar zuen. Zatik gero, bidaiak hasi zirenean, baita ere asmatu zuten Euskal Herriko jaki ezaguna den taloak martxan jartzea, eta horrekin atetzen zuten dirua euren planteamentuan zen aisialdirako gehiago. Beste aktibitateko baino bidaientzako eta gehiago zen. Hori asmatu zuten. Orduan finantziazioa zen kuota oinarrizkoa. Eta gero, kobratzen zitzaiena parte hartzen zutenak ikastaroetan, itzalditaken ez, noski, itzalditan etzan kobratzen. Eta udaletik hartzen ziren diru laguntzak, eta gero, talotatik ateatzen zena, horiek ziren. Eta gaur egun? Gaur egun bazkidien kuota daukogu hor, udaletxeakin hitzarmen desberdin. Simbolikoagoa izango da, kaso, gaur egungoa? Gaur egun 65 da urtean. Bueno, sartzejako hor dirutxo bat, baina diru horrekin ezingo gauke. Ez da nahikoa, egungo azpiegitura mantentzeko. Udaletxeakin hitzarmen desberdina daukogu zerbitzu desberdinetarako, talo postua oin urtean behin bakarrik ataratzen dugu Santa Masetan, jabetza eskoletatik bebai dirua lortzen dugu, eta diru laguntzak udaletxe, aldundi, eta harrapetan ditugu danak. Jabetza eskolan zer egiten da? Jabetza eskolak bi ikastaroak, orduko ikastaroak, eta oine 3 hilabete honetan gauza berrizekin animau gare. Helduko gara horra ere, lehen aipatu dugu ez da, talde moduan sortu zena, hamarkada batera elkarte bihurtu zela ez da. Nola gogoratzen duzue prozesu hori, zerk eraman zuen, zerk ekarri zuen apur bate aldaketa hori egiteko premia eta nola izan zen prozesura? Garai hortan martxan jarri ziren emakumeari zuzendutako hainbat iniziatiba, emakunde eta beste batzuk. Orduan, talde hau emakumeentzako eta emakumeek egina zegoen, baina ozan aedeko parte, eta esan duen, bueno, emakume talde egin ezkero, emakumeen arloko
mundu hortara sarrera daukagu. Eta AED-ko parte izan da, ez. Orduan, beste aldetik, autonomia hartzea berak elkarte bezala. Momentu hau arte AED-ek eramaten zuen administrazioa, diru kontuak eta abar. Eta hemendik aurrera, ekinek bere eragilea zeukan, eta honek lan bate bai suposatzen du, zatik administrazio lana, kontratuak, diru laguntza eskariak, eta hau dana lan handia da elkarte txiki batentzako, kaso hortan bezala. Baina hala eta guztiz ere, pentsatzen zen, autonomian irabazten zuela eta egokia zala. Eta horrengatik, baina aktibidadeetan eta etzan izan aldaketa hondirik. Izan zen, orduan, kanbiatu intziran baita ere eragileak. Eta orduan, nik uste bi gauzetan berritu edo sartu zala. Alde batetik emakumeari berari buruzko feminismo aldetiken eta formazio alde hori planteatu zen gehiago. Eta horren barnean, autobabesa eta feminizidioari buruz eta olakoak. Eta gero edo aurretik harrera zerbitzua planteatu zen. Arrasaten nun gaude, zeinekin bizi gara eta nola bizi behar dugu, eta, hasi zen baita ere, bi puntu horiek hortik aurrera gehiago desarrollatu ziren. Hori da ez da, eta elkarte moduan eratu zenetik 3 hamarkada igaro bira, emakumeek emakumeentzako egiten jarraitzen duzue, euskarazko espazio eta egitasmoak martxan jartzen jarraitzen duzue, baina gizartea gero eta anitzagoa da, eta horrek ekarri du baita ere behar berriei erantzun behar ere. Ez gaur, duela urte batzuetatik, baina zein da apurtxo bat gaur egun ekinetik egiten dena? Bai, hori, Rufinak ondo komentua moruan hasi zen euskera eta emakumeakin, eta 2015an aldatu ziren estatutuak eta orduan sartu zen aniztasuna. Orduan momentu honetan, euskera, emakumeak emakume moruan baino feminismotik ikusten dugu gehiago, eta aniztasuna. Eta aniztasunakin sartu zen, egon zen 2015an ja harrera plana egin zen, eta harrera zerbitzua emuten dugu ekinetik herrisai. Hori udaletxea kontratetan dagoen zerbitzua da, eta ekinetik emuten da harrera zerbitzua. Harrera zerbitzua, konta iguzu? Harrera zerbitzua arrasatera ailegau berri dan, ala arrasaten bizidan edo zinentzat, daukogun zerbitzu bat, ekinen emuten dana. Astelenetik ostiralera marterdiak, amabitxerdiak bitxartian osteguna izenezik zabali da bulegoa, eta etorri alda edo zein, edo zertara, eta gukan jasotzen dugu, eta alduguna itxen dugu, bai. Askotan, arrasatera etorri berrizak etortzen die, beste batutan arrasaten bizidan jentia, danetarik, bai. Eta jatorri askotariko pertsona hori zuzendutako zerbitzu eta pixka bat egiten duzuen lan horretan, urte hauetan guztietan, ze aurrera pauso nabarmenduko zenuke? Nik uste ekinek gero eta esperientzia gehiago daukola, elkarlana be bai, ezagutzen dugu gero eta gehiago arrasaten ze zerbitzu, ze eragile, ze utxune da zen, esperientzia gero eta ondixago daukogu eta jakasuak errepikatzen doiaz eta erantzuna asko zobia emunik eta saretutagaz. Beharretara saretutagaz beste eragile batzukin, orduan nik uste gero eta zerbitzu hobia muten dugula. Erreferente bihurtu garela heldu berri direnentzat eta baitxa aniztasunean, ez? Osea, badaukola toki bat ekinen, pertsona denak daukogula toki bat. Igual beste toki batzutan ez dagoena hain isladatuta. Eta zer nolako feedbacka jaso duzue hartzaileen partetik? Gustora, nik uste sentitzen dela etxian moruan. Askotan zaila da, zure herri txikurten migrazio prozesu gogor baten ostean eta iegetian nun baitxera atiak zabalduta aulki baten eserita hitz egiteko toki hori emutia, nik uste garrantzitsu hartzen dauela harrera zerbitzura iegetan den personiak. Eta arrasatera modu horretan sartu alizateak eragina izango du ondoren herrian ere, eguneroko bizitzan ere, suposatzen dut? Ni pentsetan do bai, ez, nik uste dut gero eta feedback hobia dauela, bazkenean, kanpotik etorri dan pertsona arrasaten elkar bizitza horretan badaukogula lana eta badaukogula hor, inklusio hori, konexio hori, eta ez guria bai, baina euren nahi be zentralidade bat ipintzen eta dana da guria. Osea, zein da, eurak guk hitz egiten dugun horretan, dano gare gogo ez.
horiek harrera zerbitzuari buruzkoak, baina beste hainbat ere eskaintzen dituzue gaur egun, ezta, duela urte batzuetatik elkartean, gero eta zerbitzu zabalagoa da. Zer gehiago? Bai, aniztasunetik itzen dugu, harrera zerbitzua, auzoko, dala euskerara hurbiltasun baten mutia, euskeraz bizi estan pertsonei, eta horre hemendik luzapentxo bat auzotarra bihar ditugu, jente euskalduna bihau. Osteguntan batzen gara 10:00-etatik 11:00-etara, eta euskera ezagutzen datorren jentiak biedau hemengo jentiakin egotia, elkarbanatzea, gu ibiltzen gare jente gaztiakin, eta baina, bueno, animetan dugu jentia, etortera eta basaretzera, ez? Gero itxen dugu emetruke, auzokora etortzen dien emakumiekin da alduntze prozesuan eta eurak eskatzen duzkoen ikastaruak, bizikidetza eskolak emuten ditugu nerabientzate eskolatan, Arrasateko eskola danetan, neska gaztiekin behai badaukogu hor elkarlan bat eta hori erronka bada, neska gaztiak hurbiltzia, etorkizun bat euki deixen ekinek bebai. Zer bilatzen duzu zentzu horretan gazteekin? Horrena realidadia, ez? Askotan jartzia begixak gaztetasun horretatik, eta euren beharrak euren gandik. Askotan sortzen ditugu hain gaztez garenok, gaztien beharrak eta eurak esan bizku ezer nahi dauen, nundi datozen, eta beharrak aldatu itxen die. Eta guia gazte, buruen bai baina. Eta zer jaso duzu adibidez, hartu eman horretatik? Ikastaroak eta hasi ginen ingauen diru laguntza baten bitartez gaztien dako, eta agiak gero eurak planteau zuzkoen zen, eta gu planteotako gauza desberdinak planteau eurak, elkarlan bat ingauen iparraldeko, Arrasateko neska gazteak iparraldekoekin, eta oso ondo, beste begirada bat. Emakume txokoarekin ere jarduten duzu elkarlanean? Bai, batez be Arrasateko feminismo maixan gaze batera, eta gero harrera zerbitzura datorren jendiakin eta beba eukitzen dugu. Segun ze behar daukien udaletxeko zerbitzu bat izen da, bideratzen ditugu emakume txokora. Arrasateko aniztasun maila 18 eragilez osatua dago, tartean dago, ekin emakumeak elkartea. Mahai horretatik egiten den lanaren ze balorazio egiten duzue? Positiboa, oso positiboa egizia, esan hor dauzaretze hori eta harrera zerbitzuak gero eta importantzia gehiago eukitzia eta erantzuna hobia izetia. Indar berritxuta dago azkenengo urtean, logo berrixa atara da, jenteia gogotxu dau, hilabetero batzen gare, iazko anistasun hilabetia oso potentia izen zen, eta azte honetan bebildu gare eta urte honetarako erronka asko gengaz. Eta urte honetara etorrita, hain justu ere, 30. urte hurrena ospatzen diarduzue, 30 urte, berrekin, ekin, elkarrekin lelopean, urte osoko egitarau batekin, ospatzeko, elkarteari aitortza egiteko, elkarteari ikusgarritasuna emateko, zeintzu dira helburuak? Danak, superondo deskribatu oso goiatzen, hori dana, helburuak danak. Azitxa oindala 30 urte hasi zien emakumeak omentzia, horre ertzetan egon zan jentia erdigunera ekartzia, momentu honetan ekine badoko erronka hori ertzetan dagoen jentia erdigunera ekarri, eta danak omentzia, euskera erdialdean jartzia, anistasuna eta feminismoa. Eta ospatu 30 urteko ibilbidea hasi zienak eta beste 30 eta gehiago etortzeko. Batzatoz, Rufina? 30 urte elkarte egitzala, Hoxe. 40 urte. Hasi zinetela. 40 urte lantaldea hasi zala. Hasi lehenengo pausoak. Garrantzitsu, jotzen dituzu zuk ere, urte hurrenerako planteatutako helburu hau guztiak? Bai, noski. Arrasateko emakume guztiak dira helburu. Bertan jatorria dutenak edo eta kanpoan dutenak, baina Arrasatear takoak. Eta orduan hor, danok daukagu beharra, eta elkarrekin komunikatzeko eta elkarbizitzarako moduak aurkitzea, elkarrekin aurkitzea. Eta hortarako, asmatzen dugun bidea, eta errestasunak ematea. Memoria historikoa da, urte hurren honetan lantzen zabiltzaten gai nagusietako bat, memoria historiko horren parte bada ez da, gaur hemen daukagun Rufina ere, orduko jakintza, orduko pasarteak, orduko zailtasunak, zer moduz doa horri buruz zabaldu gura duzuen erakusketarako informazio eta material bilketa? Ederto, ingauen elkarrizketa batzuk orduko
Orduan ibilitxako emakumekin, tartian egondako eragileekin, hor dokumental badau erakusketa hasieran erakustia gure duguna. Eta gero erakusketan hor gabitz, 30 urtetako argazkidanekin, aber historia bat kontetan dugun, eta zelan ikusten da, noin dela 30 urte ditzen zana eta gaur egungoak ez dela indiferente, ez? Ordaz, kartel pila balden Rufinak esandako ikastaruena, bidaietako argazkixak, bueno, altxortxo bat izango da ikusteko, bai, hor 30 urtean ziar zer pasatan. Ze datetarako aurre ikusten duzue? Urriak 10-etik azaroak 7 arte izango da klaustruetan. Eta dokumentalak, badu egunik? Pentsetan dugu eta gogua daukogu, erakusketako lehengo egunean, erakustia. Urriaren 25 ere gorriz markatuta daukagu, izan ere egun horretan izango da, ezta? Urteurreneko jai handia. Ze aurreratu diezagukezu, egun horretarako prestatu dituzuenei buruz? Egun osoko plana izango da, biterin, gure dugu zentralizetia, eta hortzen herrizan dauen nahiko toki emblematikoa den erdigunean dauena antolatuko ditugu goizian ekintza batzuk, Baskarixa, eta atzaldian bebai engitzak eukitzuko ditugu, tiketak urtengo diela laizter baten salmentara, eta gonbidatzen dugu jente da hurbiltzera egun politxa izango dela. Bertan izango zara zu ere? Bai noski. Rufina Olasagazte eta Donixe Roio ondo, joan dadila, hemendik eta ordura arte geratzen den guztia, ondo bukatu ditzazuela, urteurreneko ospakizuna be guztiak, eta eskerrik asko gaur gurean izateko tartea hartzeagatik. Zuhei. Eskerrik asko zueri.